dentista zara. Maider goxoki saltzailea da. Oiana dentista da. Maider goxoki saltzailea. Launa bertso, 8ko txikian, Oiana hasita. Maider neretzat zera, bezero eharra, zuri eskerrak denek daukate beharra, baina gaur erakutsi zure irriparra, hemendik ikusten da 6. txantxarra. Klienteak nigatik dauzkazu zuk berez, eta nigan daukazu hainbeste interes, nigabe ezen eukan txantxar bat ere ez, deskontu txikitxo bat egizu